Bueno, Iratxe, eta zuk entzun da olako emakume ausarten konpromisoa eta berri espia hitza entzun da eta zelan ikusten dozu hori zure familian eta orain 80 urte, orain 60 urte? Hasieran harritu ninduen, ze espioia hitza bakarrik filmetan eta liburuetan ikusi nuen, eta gero jakitea nire familiako norbaitek espioia izatea, gainera emakumea izatea, hasiera batean emozionatu ninduen, ze izan zen nola sorpresa bat. Izan ere, literaturara ere, eraman dute. La ciudad del alma dormida Felix Modroñok idatzitako liburuan, Berdesen atzean eskututa dagoen istorioa kontatzen da. Modroñok bere liburuan kontatzen du, Segurola izeneko kazetari bat sartzen dela dendan, marxismo o antimarxismo liburuaren bila eta ikusitan aurpegi desezaguna eta gozela, liburua erosi ez eta hasten dela hango saltzailearekin eta emakumearekin hitz egiten. Meterio jauna. Egunon, Ignacio. Liburu bat erosten badu maitasun berdinarekin bilduko didazu? Ikusten dudanez, nahiago duzu Irenerekin hitz egin literatur nobedadeen berri izan baino. Lasa, Irene, zuzarela onena, Ignacio Segurela informatzeko. Ez gezki pentsat ere. Enio nagusiari enbarazurik egin nahi. Ondo dakizuzuk Ugazabaren alaba izan arren, hemengo jefea nire anaia Pepe dela. Zutan lagunduko dizut? Jose Antonio Agirreren liburuaren bila nabil. Cerveza Norte de la cervecera del norte. Amigo, qué Ondo da. Hauxe. Anaiak ez du denborarik galtzen, Eman eskerrak Peperi. Zure partez. Kazetariarena ezen izan gauza bakarra. Iaia egunero gertatzen ziren horrelako kontuak Berdez liburu dendan. Rezalabaren azgain, baziren debekatutako liburuak argitaratzea, eztabaida politikoak, eta Bai, deitzen zioten Alderdiren rebotika liburu den da atzeko lekuan. Hor dagoen azkenengo testua, argentino editore baten testua da, Pepe eta Tereri zuzenduta, eta esaten du, hemen daukaguz liburu batzuk, pakete bat bialdu dugu, ez dakigu ailegatu diran, ez daukagu zuen erantzunik. Liburu batzuk ezin ziren, ekarri, Euskadi hitza agertzen bazan, hori kanpo, eta gutun horretan bedino tituluan agertzen bada Euskadi hori zin da. Baina beste batzuk bai. Buenos Airesen, zegoen editorial importante bat, Andres Irujoko sortua, Ekin izenekoa. Eta Ekineko liburuak batzuk hemendik zabaltzen ziren, beste batzuk ez. Pixka bat hori, nire aita horrelako barkuetan lan egiten zuen, eta hori etxetik ere, nik etxean betidanik ikusi ditut Ekineko liburu batzuk. Eta Ekineko liburuak lor zitezkeen Bilbon sare horri esker. Beraz, Berdez, bazan puntu bat horrelako liburuak lortzeko gune bat. Berdez liburutegia gerran baino lehen, gerra bitartean, eta gerra ostean baita ere, beti jarraitu zuen bere zerbitzua ematen. Eta gainera askotan zailtasun askogaz. Zure aita Josebak ere esaten zuen, errepresioa handia izan zen, Berdez liburu dendan eta Berdez familian, bera beti babestu izan zutela, ez dutela kontatu gauzan dirik, bildurra seguruenik. Eta mama izun alegin ere bai, bere semea, aparte egoteaz, ez enteratzea, sufritzeko, eta hori ere bai, bera sufritu zuen dena. La verdad es que me dijeron que no
que la librería que no siguiera, y fui a estudiar ingeniería industrial. Cuando volví, ya era ingeniero, pues muchas veces ayudaba un poco en la librería todavía, pero ya me dediqué a lo mío. Aitira Pepe gauza gutxi kontatu zituen, eta hori pena bat izan da.